Hei! Hei! Zertan dabil, Xabi? Sartzeko baimena eskatzera junda. Tazu? Ba, orain streaminga probatzen. Uste eta hau, orain bertan Julenen iristen ari zaiola. Zai ez dut erbait? Karri mobia. Ez digute baimenik eman. Frakaso! Kiba? Komunean sartu baitezke. Bai, eta han itxaron gau izan arte. Gaizkiatagoa fijo. Kiba, bai, ez lehona hain etorri, zetarako. Guazen. Sara, itzali kamara. Bateria beharko dugu barruan.